Kaixo denoi, ostegunon, ikusten gaituzen bezalaxe, gaur tropikal etorri gara. Tropikal etorri gara, eta zergatik? Zergatik. Venezuelara bidaiatuko dugulako, ze bertako errezeta bat prestatuko dugu, kasu honetan, oso ezagunak diren, arepak. Arto irinarekin egindako arepa batzuk prestatuko ditugu. Modu oso errezean eta azkarrean, ikusiko duzu ere, etxen egiteko gainera modu bikaina, erresa benetan, eta ondoren egingo dena izango da bete aragiaz, bale? Ingo dut, boloñesa moduko bat, horrela, ingo dut, aragia xeatuta, ondo txikituta tipula pixka batekin, piper berdearekin, tomatiarekin, eta hori izango da gure areparen bete garria, beraz. Gaurko errezeta, goxo dijoa, ondo dijoa, eta tropikal, Ba, nik ere Ameriketatik ekarritako sagai bat hartuko dut, kasu honetan babarrunak hartuko ditut, eta ingo duguna pasta babarrunekin. Badago Italian, errezeta bat, pasta babarrunekin jate dutena, eta hori ingo dut, baina era espresean, hau da, azkarrean, dana, lapiko batean sartu, ez duen golengo pasta alde batetik, ero betegar, ez. Dena batera, hotzetik hasita, oso erreza benetan, eta oso goxua geratzen dana, originala da, eta nik komendatzen dizuet gurekin geratzera, ze, benetan, gaur ekartzen dizkizuen biak, tropikalizatetik aparte, oso daude. Oso daude, ikusi duzue, Italia, Venezuela, gaurko gastronomia eta kozina, urrutira joango gara, baino hementxe. Txorienetik mugitu gabe, beraz, lehen da biziko errezeta, ikusi, ze holaxe dijoa. Tipula eta baratxuria oliotan frijitu, garden egon arte. Aragia, tomatea, gatza eta piperbeltza gehitu eta 5 minutuz kozinatu. Gorde eta utzi pixka bat ozten. Bitartean, irina urarekin eta gatzarekin nahastu. Ore lehun bat osatu arte. Gurina eta gazta berrindua gehitu, ondo integratuta geratu arte. Orea 4 bolatan banatu eta 2 zentimetroko diskoak osatu. Disko bakoitzaren erdian lekua egin eta aragiarekin eta gaztarekin bete. Zartagi bero batean, 2 aldetatik gorritu, kurruskari geratu arte. Bueno, orearekin hasiko naiz eta horretarako hasiko naiz arto irinarekin. Hauek jartzen du ja paketia bertan egosita dagoen hartua dela, bale? Orduan, irina hau erabiliko dut, arto irina hau erabiliko dut, eta egia da arepak egiterako garaian, batzuetan, urarekin egiten da besterik ez, eta gatz pixka batekin, baina nik kasu honetan ingo detena arepa berezi batzuk egiteko, ingo detena izango da gazta birrindua bota, eta gurina pixka bat. Honek emango dio, beste nortasun pixka bat, zapore gehiago, eta listo. Etxean egin dezakezue bakarrik irinarekin eta urarekin, eta gatz pixka batekin, eta listo. Baina ikuste duzu, nik pixka bat aldatzearen errezeta hori eta ikutu berezia emateko, ingo dio dana izango da gazta birrindua eta gurina bota. Horazio, ez azarratu. Gaztia da gizu gustatzen zaien, gauza berriak sartzea, eta holakoa dira. Arepak hemen txorienen, nik lehenengo aldiz dastatu nituenean arepak, hemen txorienen izan zen, Horazio Txazin gozogilarekin, gizu zarautzen gozotegia daukana, eta, bera, venezolarra danez, hori prestatu zizkionez, eta, berak esaten zuena, hemen, erabili behar da, hori armitzek erabili behar duen irina, ez da erabili behar gure harto irina ezin da erabili. Hau da, egiten dana, arto erdi egosia deitzen zaiona, eta hau egiten dutena da, arto aldeak egosi egiten dituzte lehenengo, gero lehortu eta gero eotu, gero birrindu, irina egiten dute. Eta hori ez zenik lagun badaukat, saiatu zena maizenarekin, arto irin finduarekin egiten, eta zitzaion hartu, beste bati atera zitzaion, eta trinkoa gure taloa bezalako egin zuen, gure hemengo arto irinarekin. Orduan, gaur egun saltzen dituzte, dago zuria, ero bestela normala horia dana, eta horrekin... Biak dituzue, horiak edo zuriak, birekin egin daiteke, nik kasu honetan horia erabilidet. Arepa izena dator, Venezuela eta Kolombia, beraien artean nik esango nuke Venezuelakoa dala, baina Kolombian ere arepa jaten dira, eta hango hizkuntzan erepa nahi du esan artoa. Orduan, arepak hortik etorriko dira. Egia da, badaudela hor, nik garai batean nola ehotzen zuten, azalduko izuen, ez dakit, sukaldaitza programaten, hau esan alda, esan egin behar da. Nik beste era bat erotzeko badakit, uste ez dezula hori esango, beste bat esango duzula, baina badakit. Botazu bat, zurea zein da? Metatearekin. Txokolatia ehotzeko erabiltzen den harri hori, horrekin ere ehoten da hartoa. Badak izola egiten zuten lehenago? Nola? Harto aleak agoan sartu,
Bai, artoa aleak agoan sartu, listuarekin murtxikatu, eta horrekin masa balortzen zuten. Eta masa hori erabiltzen zen lehen arepak egiteko. Eta gero etorri zen bai, ero motrailua handia, arriskoa, eta gero olako egurrezko zerbaitekin birrintzea, ero baita beste kakaoa zuk esaten duzuna, olako dana luzenga, harri luzenga bat, metatea, eta hor eotu. Baina lehenago hori baino lehenago, eta horri zen agoarekin eotzen zutela, eta gero zegoen, eta gaina hau bai, baina horrela da, hartu eta besapean lantzen zutela. Hori besapean landu egiten zen gero orea. Benetan. Zorionez gauza batzutan aurrera egin dugu, eta, gopor batean ere orea egitea badago eta ondo egiten da. Besapeak beste temperatura bat ematen dizu, 36 gradukoa, eta agian bere zentzua ere izango zuen. Izatez, ez dakit nik hori gaur egun sanidade aldetikan pasako lukeen, hor nire ere kezka dauzket, baina bai egia da, eta badaude hor teknika, antzinako teknikak, non Amazonasen eta horrela nik ikusi dut, listuarekin eta horrela, oraindikan kozinatzen dira, eta egia da, listuak izango duen propietate horrekin, azkenen kozinatu egiten dezula, ez da? Bueno, kozinatzeko garaian, beraiek lehen gade batean harriak berotzen zituzten, olako bustinezko ontzia handiak erabiltzen zituzten, horretan berotu eta gainean jarri, eta azkenean bakizue, arepak izango ziren gure taloan antzeko zara, baina lodiago. Lodiago, atzamarra baten tamaina ere izaten dute, hori da. Gutxi gora bera, eta horrek izaten die arepak. Eiteko moduan, badaude batzuk labean egiten direla, zeintzuk labean gero pustu egiten diren, bestela inaldituzue frigituak, batzuk egiten direna, horrek izaten dira ekilore olioa normalean izaten dana, kakaoate olioa, bertan olioa bero-bero dagoenean frigitu egiten dituzte, eta bestela, normalan plantxan, sartagi batean. Ni kasu honetan sartagi batean ingo dute. Nik ingo dutena izango da, bolatxo batzuk ingo ditut, eta bolatxo horiek pixka bat zapaldu, 2 zentimetroko lodiera duenean, orduan ingo dutena da, sartagi batetikan pasa, alde batetik eta bestetikan, gorritu arte alde bakoitzetikan, eta gero, kanpora atera, eta kanpoan daudenen ingo dutena da, ebaki erditikan, dana iriki gabe, baizik eta aldetxo bat, eta hortikan bete. Osea, Pac-Man moduan, ez? Gutxo gora bera. Bai, hemen arbikini batzukin egin genduen, ez da? Bai, horrelako ahotxo bat ingo dugu, eta han betegarria sartuko jo. Bai. Eskualde bakoitzak bere eraiten dituzte arepak, esaten dute, 70 arepa errezeta baino gehiago omen daude, betegarri ezberdinak, gero jukarekin orea egiteko erabili behardean arto irina jukarekin egiten da, badaude beste berzioen bat ere, beste irinen batekin egiten dana, betegarriak milaka daude, guk hemen txorien egin genduen, reina pepiada izango zen ezagunena, eta da, hemen inituen natxoak horrek, oioarekin horatzen zara, oio egoziarekin da, izango zen olako zerbait, oio mamurtua ero, normalen egoziten dute horretarako, paparrarekin egiten dute, eta gero aguakatea eta sartzen diote, eta maionezarekin da egiten da nolako betegarrioa. Hori da ezagunetakoa, baina esan dakoa, 70 baino modu gehiago da arepa prestatzekoa, eta, Venezuelan esaten da, beraien ADN-ean etortzen dira, jaiotzen direla umeak jakinda, gu hemen Euskal Herrian jaiotzen garen ez jakinda nola egin marmitakoa, bat esatearren. Marmitakoa, nire lagun batzuk nola egiten duten jakinda, ez da beste zerbait, ez da marmitakoa, hor da. Ez marmitakoa. Ez babia, nik kasu honetan errezeta atera dut, lagun bat neukan nik unibertsitatean, eta bea Ekuadorekoa zan. Bai, jende asko dator Ekuador aldetikan, Amerika hego aldetikan, eta behan, eta bere anaia Masterchefen agertu zan, baina hango Ekuadoren, eta nahiko ezaguna hasi zan egiten bere anaia, eta gero bea hasi zan bideo batzuk egiten, eta hasi zan bideo batzuk igotzen pixka bat danatatik, igotzezun, dana kozinari buruz, eta kriston fama hartzen hasi da, orain milioi bat baino jarraitzaile gehiago ditu, eta beak egiten ditu, bertako, batez bertako errezetak eta horrela igo, eta beari jarraituz eta horrela, esan duen, bida, hauxe ateako, eta beari ikusi nio nola gurina eta gazta birri
birrindua botatzen zion gure arepari. Eta zen, bida, nik berak egite bali madu, nik ere botako diot. Galdera bat, hortik bizi alda? Jarraitzai asko dauzkan pertsona de... Nero desan, bere jatetxea dauke. Jatetxean lan egiten du, eta horretaz gain, bideoak eta horrela igotzen ditu, eta hori da. Baina egia da, milioi bat, baino jarraitzaile gehiago balin badituzu, nik usten dut, ja, horrekin bizi daitekela, Ez dakit nola funtzionatzen du. Egia esan sare sozialan eta zuntu hori, desastre utza naiz horretak. Hor, azkenen gertatzen dena da, nik usten dut, sare sozialak eta horrela, ordaintzen dutela visualizazioagatik, baino oso gutxi da. Hor gehien ordaintzen dutenak izaten dira sponsorrak. Bai, orduan publizitatea egiten dute. Hore hau erabiltzen duzunean, ez dakit, marka batetako irina erabiltzea, ez? Eta orduan marka hori, eta marka horrek zuri dirua ordaintzea, ez? Eta dirua horrela ateratzen dute. Sponsoren bitartean eta publizitatearen laguntzaz. Oso ondo, ni bitxikeri batzuk arrizkizu, arepan inguruan, eta bakizu hortan, nik uste dut, Euskal Herrian behin izan da, babarrunekin, da, ez dakit, munduko, ez dakit, errege opil luzeen, ez dakit zenba kilometro, ez dakit zer. Arepekin ere, badaukate horrelako rekord bat, 2011 urtean, hor lortu zuten, 20 sukaldarik, 483 kilogramoko arepa bat egin zuten. Horretako, kasu hortan, deitu behar izan zioten Iñaki Perurenari, eta... Jasotzeko, ez, buelta emateko, norbait behar zan, buelta emateko arepa horri. Hemen ikusi de tortilla patatarekin eta horrela, gruaren laguntzaz eta horrela egin jutenak, buelta eman. Gentea, astakeriak olakoak egia da, egiten direla, eta gainak ero hortik ez da, atera zituzten, uste dut, 12.000 razio arepa atera zituzten, banatu zituzten, eta, hau Karakasen nintzen, eta, 250 kilo erabili zituzten harto irin, 180 litro ur, eta 80 litro olio erabili zituzten arepa hoiteko. Hori, orea egiteko, gero, gainera, betegarria sartu behar zaio, eta, horrelakoan ikusten, herri guztietan, nik nire inguruan gertuena, jurretan badakite izala olako babajan handi bat, olako eltzea handi bat erabili zutela horretarako, horiek errezago ikusten ditut, baina olako zerbaiti buelta eman behar zaio nahi ero, suposatzen dut, ez dakit nola, tapa jarriko zieten, da gainetik erdi egoziko zan, ero, ez dakit, unklua baten bitatez buelta emango zieten. Baina egia da, bazkari horietan eta horrela herrikoiak izaten direnean, normalian, igual, debalde eta hola izaten dira, eta hori, iruditzen zaizu kriston razio pila bat diela, eta alaxe da, danak agortzen dira. Ez da inoiz gelditzen hortxe, Beti danak, guk Tolosa goxuan adibidez Tolosan, beti 1000 razio edo banatzen dikeu. Urte bakoitzean izaten da protagonista, produktu edo postre ezberdin bat, igual euskal pastela urte batian, beste batian, sagartarta, eta beti egiten dugu, hori ez, razio pilo bat, Tolosako gozotegi guztien artean, eta egiten ditxeu, igual 1000-2000 razio. Eta saltzen dietenak? Nik ez hain 1000-2000 pertsona saltzen dian, baina danak, bintzat banatzen ditxegu, urtero. Euskaldunak hortan, fina gara, mordetze, jatu nona gara, eta... Bai. Eta botatzea ez zaigu gustatzen, batez. Nik hemen gaztera hili behar duzun ontan, gazta birrinduatan gauza bat, gomendio bat ematean nahi dizue. Nik etxean ohitura daukat pizzari pastari gazta botatzen dio danean, gustatzen zait, eroste ditutakoak, berdin da, mozzarella gustatzen zait izatea, gustatzen zait, olako grana padano, olako gazta bat, jatakoan eukitea, eta niri birrintzea. Zertara noan, kontua da gaur egun, gazta birrinduak eta oso komoda da, eta batzuk badaude, ondo daudenak, eta saltzen dira, eta gazta birrindua dira. Ez daukate beste ezer. Baina beste pakete batzuk, nik ebendik gomendioa irakurtzeko, zeben jartzen dizue gaina, gazta, zerbait, pastarako, pizzarako, gratinatzeko. Eta hor hartzen zara, atzekaldean irakurtzen, eta hor daude almidoiak, gurinak, sartzen dizkiote, gauza pila bat. Orduan, nik asko jota, badago nik, inoiz ere abiltzen dudana bat, izaten dela mozzarella, holan, birrinduta saltzen dutena, eta hor da, azkenean, mozzarella, eta gero bai botatzen diotela gauza, ez eiteko holan bola, ez eiteko, ez itxasteko, horolako zerbait botatzen diotela. Baina ez beste ezer, eta holakoetan, batzutan azte mazarete, jute mazarete ez da, supermerkatu batetara. Eta hor gaztan atalean pila bat euskazue. Azte mazarete irakurtzen atzekaldean zer ekartzen duten,
Eta batzutan, nik uste dut, esnekiden bat agian agertzen da, baina batzutan ez da gazta ere ez da agertzen. Orduan, ohitura honena, zer, gaztapusketa bat euki, eta norberak hartu, eta birrintzea. Hori izango zen oberena. Baina, erosten bauzue birrindutakoa, behiratu atzekaldean irakurri, eta gazta birrindua izatea. Eta batzutan, marketingak asko jokatzen du horre. Eta trampa asko daude. Kasu batzutan, jartzen du txikin ez da, eta ondian gazta. Zuntzuk kanpotikan irakurtzen dezu, urrutikan irakurtzen dezu, eta zuk gazta irakurtzen dezu, baina gero, benetan gertu batzu balmatzen eta irakurtzen dezu, hartzen du igual edo, ez da gazta, eta horrelako trikumaiok izaten dira, Hori hemen aipatu izan dugu inoiz ere, ez? Ez da esnea. Hori da, adibidez. Eta agian da edari vegetalen, bat? Hori da. Jarri edari vegetala. Hori da. Berdin, ez da gertatzen, ez gaur egun gaine edari vegetala, jenteak gero eta ohitura handia dauka, eta horietan bebai daude, mundu handi bat, ez? Edari vegetal bate, berez behar du bakarrik ura, vegetal hori, noski, gero batzuk ekilore olioa ero izaten dute, gatz pixka bat, eta gutxi gehiago, ez dute gehiago behar. Orduan, etxean egitea oso erroza da edari vegetala baita. Beraiei gertatzen zaiena da, marka hauei, ezin dutela, ezin ez da, gezurrik esan. Ezin dute gezurrik esan. Baina horren barruan, hori, jartzen dute ez da esnea haundian, eta horrekin jokatzen dute, zuri pixka bat, hori, ikusteko ea adi zauden edo ez, eta ez balen zaude adi, erosiko duzu, pentsatzen gauza badala, eta azkenien beste gauza bat erosten ari zara. Eta egia da gero, beraiek etiketan ez dutela gezurrik esan, baino nahi dutena da zuri engainatu. Askotan, gehiago saltzeko. Hori da, nire kotxea erostera joan nintzenean, haundia jartzen zuen, ez da Lamborghini bat. Eta ni Lamborghini irakurri nuen, eta gero, ez zan Lamborghini, ez Citroen, baina, ze posina honea Citroentxoak txiki-txikila eta hona etortzeko gutxi konsumitzen du, eta arekin, toki, ni Lamborghini batekin, zigor, arriskutzu izango zen Lamborghini batekin. Errezeta nola barmitz, eta nik hemen harto kontua dakaskit orain. Oso, ni hemen joa, pixkanaka nire tipula eta piper berdea erregosten. Bai? Oain ingo dio dana izango da, pixka bat baratxuria bota, temperatura jetxi suarena, dana ondo erregosteko eta nire baratxuria ez erretzeko. Eta gero ingo dio dana izango da haragia bota, kasu honetan erabilidet, haragi xeatua, kasu honetan, txala eta txerriarena, nasketa bat izango da. Gantz desienterekin, kalidade nahiko honeko haragia, eta ingo detena da, honea bota, ondo nahastu, eta gero tomatea birrindu, bota, gatza puntxuan jarri, eta ondoren ja, bolatxoak egingo ditut, gure areparenak, alde batetik eta bestetikan, eta prestatzen joango naiz, beraz, orain, hause, eta gero, haragia. Oso ondo. Gaur azkenean, hartu irina daukagula, hor, otzailean, hor faktorian, Maider Segurolan saioan, hitzeiten egon ziren, ikerketa baten berri eman zuten, Zubietako errotariak, eta, hemen bitzia gainera, euskara ikastea zaila dan lagun guztientzako. Horra gertu zen, katalan bat, Mark Badal deitzen dana, eta berarekin edorta murua, bera dela Zubieta Nafarroko errotaria, eta ze ondo hitz egiten duen Markek euskaraz. Gaina, indute ikerketa bat, bertakoa, bastan inguru hortan eta malerrekan da handik ibili dira, ikerketa honetan juntzien, baserri, hartoa eskatzen alea, bertako beraien baserri horretako hartoa aleak eskatzen, ez? Eta hor azkenean, urtero, ereiten da hartoa, eta ero, gordetzen dituzu ale batzuk, datorren urtean, berriro ereiteko. Eta aina hor jendea, bazeuden, 100 urte, baino gehiagoko aleak zeudenak, bertakotuak zeudenak, eta horrek egiten zituzten, aukeratzen, ez? Gustokoenak gero, hor baserritar bakoitzak hartaburuak atatzen zienean, jaso, aleak bildu, eta ero honenak orde urren urterako. Eta hor, azkenean lortu da, bertako harto espeziak ero, ez? Lortu dira. Eta hor, bera esatu den, esperientzia lehenengo, zenbat eta zenbat baserritara joan, eta gero batzuk ezagutzen zituztela, ze juten dira ona Zubietako errotara, beraien hartoa ehotzera, baina ezagutu zituztela, jente bat ez dala juten, erabiltzen zutela hartoa, etxean ehotzen zutela, ero animaliendako, baina, esperientzia oso polita, zenbat
arto ezberdin gaina, mai baten gainean jarri zituzten. Ze gutxi entzuten da hori, eta zelan garrantzitsua, bertako artoa bintzat. 26 espezie ezberdin lortu zituzten, eta esatzen, mai baten gainean jarri genituen, eta ze aldea batetik bestera, eskualde berdinekoak izan da, eta koloreetan, tamainan, ez ziren honek, gaur egon transgenikoan dara biltzen direnak, egin bat animalien dako janari egiteko, hor Nafarroan eta hegoaldean da, hainbat olako landaketa badaude, eta horietan nahiko luzeak izaten dira, oso emankorrak asko ematen dituztenak, baina hemen txikiagoa, borobilduagoak dira, eta nik, gure txian, nik lehen aititek eta amamak ereiten zuten artoa, baina gehian bazan artoa parra moduan erabiltzeko, hau da, babarruna, aldamenian ere iten zan, eta batera azten dira. Orduan, babarrunak behar du zerbait heltzeko. Bale. Eta horrekin eta artoa erabiltzen zan, artoa zan, gero eusten zuena baba hori. Gero, arto hori guk erabiltzen duen behiari emateko, ero oioei, etxerako erabiltzen zan, ez geneukan asko, nik gure inguruan artoa gutxi ezagutu dugu. Eta kalidade ezberdinak dira? Nabaritzen da, berak, betxo, honek edortak... kolore ezberdinak eta horrela badaude, moreak, pilo bat, edortak esaten du, Euskal Herrian. Berak esaten du, bera nabaritzen duena, ehotzeko garaian, zean juten dira, hango bertako baserre bere arto eramaten dute, ehotzeko garaian usailean. Usailean nabaritzen duela, batetik bestera, bukatzen du batena, ekartzen diote beste ez dakizen bat zaku beste batek, eta usailean nabaritzen dela pila bat ero beste edan. Orduan, zaporean eta suportzen du baita. Eta gero irinean eta horrela ere bai, nabarituko da, imaginatzen dut. Ze garrantzitsua. Hemen nien enitzen gogoratzen, baina gogoratu dirate. Gainean jaione uste juntzala, izan gendun txorien enzazoi bat, egiten genituela, juten ginen, bisitak egitera, eta hor Zubietako errotan izan ziren, ekipokoak ales da jaione eta hitz egin genuen berataz, baina hainbeste gauzataz hitz egin duria niri astuitez eizkidala. Danatatik hitz egin dugu hemen. Eta nik Bizkaian, nik ezagutze dut hor, Urdaibai inguruan, hor dago, Olatxuko errota. Hau dago, Olatxu Olabarri auzoan, hor da, hau da, Arrieta, eta han bertan bebai ekoizten da, eta gero Euskal Herrian izena gauzei deitzeko zenbat modu dauden. Zuk badakizu, artoa eramaten duzunean ehotzera, gutxi bada normalen ordaindu egiten duzu, esate hor behio, ni nahi duana da, arto guztian eretzako, irin guztian eretzako, eta ordaindu egiten dizut ehotzearen. Eta errota asko egiten dutena da, zure ehotutako euneko bat geratu egiten da. Eta horrekin ordaindu egiten duzu. Eta honek horre Zubietan laka deitzen zaio horri, eta beste hemen Olatxukon deitzen diote menda. Menda izena dauka, eta batak beste handik ez dauka zerikusirik, baina bietan sistema berdina da. Hau da, zuk ehotu duzun irinaren zati bat errota geratzen da, eta gero errotak hori saldu ingo du. Ideia hona da, ez da? Azkenen ordaintzeko, bida. Eta, eta bi izen erabat ezberdinak, laka eta menda. Oso ondo zigor. Nik bitarten hementxe, ikusi dezu ez nahi gelditu errezetarekin jarraitu dut, eta egiten ari nahi izena da betegarria. Beraz, honekin amaitu dut, barazkiak ondo erregosita, indetena da aragia gehitu, tomatia gehitu, eta honeko hainin behar duna da pixka bat kozinatzen jarraitu, eta biltartean ingo detena da bolatxoak. Beraz, zartagia hemen pasako dut, alde honetara pasako dut, eta hemen ingo detena da temperatura baxuan, utzi kozinatzen. Bitartean nire bolatxoak egingo ditut, eta ingo detena da zartagi batean alde batetikan eta bestetikan pasa. Hauek, esan dako, ez dira gure taloak. Ez dira finak izan behar, hemen, atzamar bateko lodiera erolako, ez? Hamburguesa fin batzuk edo horrela. Eta hau da, begiak itxita jana aldugun zerbait, eta hon nondik ekartzen dizuet. Hor badago, 11ko ekatara zuten proiektu bat, gozari itxuak deitu ziotena, eta zan, pixkat, jendeari jartzeko, pertsona itxu baten, bere gorputzean jartzea, ez? Da hemen parte hartzailei hartzen zieten, benda bat jartzen zieten, eta gero,
gozari ez dute prestatzen, baina bai dastatzea, eta hor beste zentzumen batzuk jartzea praktikan, usaimena, dastamena, eta hori bakizu zeintzuk inzuten. Andramari jatetxea, Bizkaiko Andramari jatetxeak, Michelin izar bateko, hemen itzein genduen duela gutxini aitaren liburuan inguruan, hor hartu eta inzuten olako zerbait, eraman zituzten gonbidatu batzuk, eta zan menua dena zan begiak itxita. Hau da, beraiek zekiten, gonbidatu izituzten Andramarira, pilo bat aldatzen da, jente ezaguna zan, eta ze garrantzia dukan, zeku askotan esaten du, begiekin jaten du. Baina zuk ez dakizunean zer, gaina eseri ziren mailan, eta mailan zeukaten antifaz bat, baina espatarik ez zegoen. Hau da, esan zorrotaz jantzitzeko, ez. Zan, olako, ez ekusteko ez zer. Eta hasi ziren platerrez berdinak ateatzen. Lehenengoa errez asmatu zuten. Bai? Foie. Foie bat. Foie bat egia da. Baina egia da, begi kitxita eta horrela pilo bat aldatzen dula, Pilo bat aldatzen du eta ez dala bat ere erresa gero asmatzea zer dan. Baina nasketak eta direnean gehiago. Baina holan oso bestia izan onjo naski bat eta neko ezagunak eta, ez dakit, burura askar etortzen zitzaizkion gauzak ziren, ez? Bai, zigor, ikusten dezuen bezala, nila arepak prest ditut, zartagi batian ingo detena izango da, buelta eta buelta, ja ikusi dezue kozinatuta dagoela, beste aldetikan hementxe betegarria prest daukat, utziko de tomatea oraindikan eta ere pixka bat gehiago erregosten, ondo konzentratzeko zapore guztiak, eta ja, amaitzen detenen buelta eta buelta ematetikan, orduan bueltatuko gara eta bete egingo ditugu. Bueno, ikusi ditzezu ez da, nola geratu dira, nindeguna izan da zartagi batetik, alde batetikan eta bestetikan pasa, nongo ziran 6 minutu inguru, eta bainin behar deguna da, lodiak egon behar dira pixka bat, zen nahi deguna da ireki, bale? Ireki eta barruan dagoena bete. Orduan, barrutikan, kasu hauetan, ez dira oso lehorrak, ze gurina bota diot, gazta bota diot, oraindikan beroa dago, baina bueno, hori esan nahi du goxuagoa egongo da. Honi ez dela lehorregi geratzen da eta ez zait bate gustatzen. Hauei gaztarik ez bota behar barruan, ja badaukate gazta ez? Nik bazpare gazta hemen utzi dut, zigor, bazpare gazta hemen utzi dut, nebal madiogu gainetikan gehiago bota, baina bueno, hemen txengo duguna da ireki, gure haragiaz bete, eta egingo diotena pixka bat gazta gainetikan bota. Hor jarriko zu? Hementxe jarriko dut, platero honetan jarriko dut, eta hementxe ja bai. Hementxe dazkagu gure gaurko haragiz betako arepak. Zue irreparra egiten, hortza ere ekipokoak, Bai dut, bueno. Hau berez eskuekin, baina ia bakarra dagoela, beraz, igual, erritikan manatuko dugu, moztu ingo dugu. Hortxe. Eta gauza da hori, kanpotikan kurruskari geratu behar du, eta barrutikan, nahiko xamurra hori da. Haragiakin ondo benetan dago. A ver, Venezuelako azentua. Hori ez daitu betatzen. Oye, mi pana, esto está muy bueno. Bero, baina bueno. Gauzak otzea jate baino, hobe, bero doazenak, bero doazenak, bero jamar dira. Otza doazenak, otza. Eta gero gu jango dugun pasta, beroa. Beroa ere. Ba, itxasoa zeharkatu eta orain pasta figoli inbar ditugu. Horrelako, kombinazio arraro bat. Guretzako bai. Guretzako bai. Baina da, Ego Ameriketan eta horrela, arroza eta babarrunak nazten dituztela, baina hemen. Bai, eta hemen ni pastarekin egin dugu olako eltzekarien bat, non pasta txitxirioi eta gerde gehitzen zaie, eta badago baita ere babarrunakin eta horre bieia inguruan iten dan bertako eltzekaria, non dena nazten den. Gaur horrelako zerbait ingo dugu, baina espreserara. Hau da, mendiara joate zaretenean, eta ez daukazuenean irestontzirik ez ezer, dena, ontzi batean, eta era askarre eta errezean horrela ingo du.
lapiko batean olio txorrotada jarri eta bertan baratxuria zenarioa, tipuleta eta apioa erregosten jarriko ditu. Bien bitartean, txistorra mokadu ataletan moztu eta hau ere lapikora. Ondo erregosi, tomate kontzentratua gehitu, gero pasta edalontzi bat gehitu, ondo nahasi dena eta jarraian salda eta urarekin bustiko du. Tapa jarri eta 5 minutuz irakiten izango du. 5 minutu pasa ondoren, tapa kendu, babarrunak eta oreganoa gehitu eta beste 5 minutuz tapa gabe irakiten izan ondoren, ondo nahasi eta zerbitzatu feta pixka batekin. Bueno, Italian berez feta ez zioten botako honi, baina legunean sobratu zitzaidan ez feta, eta oskailuan neukanez esan, honi feta pixkat botako dio. Orduan, asmoa da, guk ingo duguna, nasketa dena hasieratik hemen. Pasta be, bertan botako dugu, salda eta ura neurri berdinean, hemen daukat, pasta edalontzi bat urana eta edalontzi bat saldarena. 3 hauek batera, eta hor jarriko dut dena egosten. Da asmoa da, gero bukaeran, geratzea olako pasta errezeta bat, ura ez dut esango dena zurgatuta, baina olako krema saltza lodi bat bezala izatea, eta bueno, hor tartean hemengo osagai guztiak. Orduan, egurra emango diot honi, eta jarriko ditut erregosten, esan dagoa, baratxuria, azenarioa, tipuleta eta apioa. Egia da, ze atxukaldean askotan erabiltzen ditugu zartagi pilo bat, kazuela pilo, eta gero dena garbitu behar da, eta hori denbora da maki, beraz, haizue, errezeta goxo bat eta on bat, lapiko batean bakarrik egiteko, bida, zeideia bikaina. Errezeta hau, Italiatik handator, oso ondo zigorrek esan digun bezala, eta egia da, Italiako eskualde askotan egiten dala, oso ezaguna da, oso tradizionala da, eta zonalde bakoitzean egia da era ezberdinean egiten dituztela. Hau da, pasta ezberdinak erabiltzen dituzte, babarrun ezberdinak erabiltzen dituzte, gainera konsistentzia aldetik ere errezetak aldatu daitezke, hau da, nahiko lodia geratu daiteke, ala gizo moduan ere geratu daiteke beraz. Segun eta ze zonatan egin daiteke era batera, produktu batzuekin ala bestera. Baina, bueno, danak hori, garrantzitsuna izaten da hori, babarruna izan behar du noski, eta pasta, gero, barazkiekin, eta dana batera jaten da. Eta lehen esan dugu, adibidez Costa Rican eta horrela, nik badakit jaten dutela arroza eta jaten dituzte babarrunak, frijoles deitzen dioten horiek, eta han oso, bueno, normala da, ez da? Guretxian, Guretxian ere, hola jaten dituzte. Dirizei arroza bota izan zen beti danik. Ez que nik gutxi. Nik jaten arroza edo babarrunak, eta nik ikusten duenen han jaten zituztela nasketa hori, eta orain ere, ikusten dut, eta pasta eta babarrunak, nire buruak esaten du, arraroa iruditzen zait. Baina egia da, kombinazio ona dala, gainera, plater bakarra izan daitekela, eta mendira edo jute balmazera, bida, plater honek hila daukazu egun guztirako, Gure eskolan, umen menuan, 2 asterik behin, daukate menu barazki jalea, inungo haragirik eta gabe, eta hor, kombinazio hori beti izaten dut, orduan, gure txikiak eta ohitu dira, beti dani txikitatik, horako lekale bat, babarrunak, garbantzuak, dilistak edo denalakoa, arrozarekin nahastuta jaten, eta oso ondo jaten dut. Ohitura kontua da. Hori da, ohitura kontua. Nik azkenen gutxitan ikusi dut nire etxean edo nire inguruan, eta nik ez dut jan horregatikan pixkat ikusten detenen txoke bezala egiten ez, baina ez, ideia nahi bikaina iruditzen zait, gaina dasatzen dezunen nahi gustatzen zait, baina hori da, batez da, ohitura edo kultura aldetikan, bakoitzak bere etxean ikusi duna, ez da? Eta hementxe, karo, zuk zigor txistorra erabili bat, ez du? Berez urdai azpikoa, hango urdai azpiko bat erabiltzen dute, baina nik... Irugiarra edo erabiltzen dute, guk etxera bertukatu gara. Hobeto geratzen da txistorrarekin. Badakizuen bezala, txistorra azkenian, Nafarroan du bere jatorria, egia da, bai Nafarroan eta Euskal Herri osoan zabaldu dan errezeta badala, este bere tradizional bat dala, egiteko era, normalean txerriaren haragia erabiltzen da, eta iten dana da, txerriaren haragia eta gantza txikitu, eta gero nahazten zaio bai baratxuria, gatza eta piperra hutsa. Horixeekin ja egin daiteke txistorra bat, eta gero sartzen da tripaki batian, tripaki natural batian.
kalidade honekoa balma da, baintzeat, bai, gero badaude beste batzuk, txistorra edo txoixo batzuk, non ez diren tripakietan sartzen, baizik eta plastiko sintetiko batzuetan, jangarriak direnak noski, baina, bueno, tradizionalak eta betidanik direnak izan dira tripakiak. Ze beti dago txistorra lotuta txerriaren hilketarekin, ez da? Ze, bueno, txerria hiltzen zituztenen, beraiek estebetearekin egiten zutena da aprobetxatu haragi hori kontserbatzeko denbora gehiagoren. Orduan, bueno, da erabat denbora gehioen kontserbatzeko, txistorra. Bueno, lagunok, hemen, tipula, azenarioa, apioa pixat erregozi ditugu, gero, kontutan izan honek 10 minutu, zeratik esan dizuetan 10 minutu, ze pasta jartzen du 10 minutu. 14 minutuko egosketa behar badu izango ziren, 7 minutu taparekin, 7 minutu tapa gabe. Eta orain 10rekoa danez, esan dakoa, bota ditut hemen txorixoa, barazki guztiak erregosten, tomate kontzentratua, koiarakada botako diogu, hemen ondo nazi, eta oin pasta sartuko du. Esan dako, hemen doa edalontzi kontua da. Pasta edalontzi bat, gero ura beste edalontzi bat, eta barazki salda beste edalontzi bat. Hemen ondo naziko du gure pasta, hemengo txorixoaren danak hartzeko. Bai. Pixkat ondo nazi, eta oin botako izkiogu. Ez balin badituzte kolore hauetako pastak egin dezaketen berdin, ez da? Nik hemen olakoetan karrakela itxura daukatenak, ze txorixoa eta barruan geratzeko eta holan gustatzen zaikit. Baina bere makarroiakin egon nahi baituzue, makarroiakin aldituzue, eta bestela honekin, espaghetiekin ez dut imaginatzen nik hau, baina horrelako ale txikiko edozeinekin. Edalontzi bat, salda edalontzi bat, ura, eta orain tapa jarriko diogu, eta irakiten hasten den momentutik, 5 minutu behar ditugu, eta bien bitartean jungo nahi zoin, nik feta pixkatola mamurtzen, da, bueno, lania. Abia, ez dizut komentatu, baino txistorrak badu adirazpen geografiko babestua. Hau izaten da, azkenen produktua, kasu honetan txistorra babesteko, bai, bueno, osagaiengatik, eta batez jatorria, eta teknika tradizionalengatik. Honek egiten duna da babestu, eta ez edo zeinek Nafarroko txistorra egitea, ez da? Baizik eta Nafarroko txistorra nahi balen baduzu deitzia, izan behar du teknika batzuen bitartez, eta bere jatorria, noski Nafarroan. Guk ingen, txapelketa batean tokatu zitzen, ordizina, honetzen nolako txistorra lehiaketa batean epaimaikide moduan. Eta, bueno, horra saldu zidaten, zaporia lehengo garantzitsuena, gero bakizu txistorra, gordina dan esteki badala, orduan kozinatu inbar dala, frigituta normalean, eta gero bera esatu zuen, behiratu behar duzu, batzu zauden txikituago, bestatzutan lodixago atalak barruko beti garriana, eta horrekin jolastu da egia esan, azkarriten den zerbait da, 2 minutua mokadu bat egiteko, eta makarroi eta holan, txistorra horretik aukeratu dute, nahi du esan, gure txia makarroiei txistorra askota botatzen zaila. Eta ez ostegun gizenean bakarrik, jateritan ostegun gizenean badakizue, Tolosa meintzat beti txistorra hor izaten dugu amaiketako moduan, hortikan kanpo egia da, txistorra, produktu nahiko preziatua dala, gero, ezaguten dut bat, badago barriola, ibarra nagoen arategi honera etorri izan, ibarrako piparrarekin egiten du beste bat, eta gero beste bat ere egiten du, usten dut, baratxuri beltzarekin. Baratxuri beltzarekin beste bat, artista da, pillo bat, eta ikusten duzu, toki guztietan eta osagai guzti edo produktu guztiekin alda zerbait berria, berrikuntza bat sortu eta txistorraren munduan ere badira eta existitzen dira txistorra ezberdinak, mota ezberdinak. Eta goxuak danak, berdin da, talo batean, ogitartean, tortillan, pastarekin, edo zerdekin. Handik hau, mamurtzen, eta gero, hemen dauzkat, bertan botatzen dituzte babarrunak, ez? Babarrunak, baba urruneko babak, ero injabak, guk injaba ditzen diogu, indioen babak. Azkenean, Ameriketatik ekarri zituzten baita hauek, eta hauek egosita daude. Hauek ez beratuta ez ezer, egosita kontutan izan bakarrik 5 minutu eramango dutela hemen beste osagai guztiekin. Orduan daukagu, pasta edalontzi bat, salda, edalontzi bat urana, eta edalontzi bat babarrunana. Honi, falta zizkio, 3 minutu, eta babarruna botako izkio, baita oregano lehor pixa bat, eta gero, beste 5 minutu
tapa gabe. Orain taparekin, babarrunak eta oregano botatzen digunean, tapa gabe. Orduan itxengo dugu. Hoxe, ezerrez. 2 minutu dira, 2 minutu terri. Ezerrez eta zeitxuka. Mira, zeitxura, saltza lodi baten itxura hartzen du honek, Momentutxo batian egin. Eta azkar dina, hau 10 minutuan, hemen ez dugu intramparik ez ezer. Piperbeltz pixka bat, eta orain. Later batean, zerbitzatuko, eta hor daukat, ikusten duzu poto gorri hori, zuko hori zautzen. Zer da hori, olio pikantia edo zer da hori, ez tira, bai? Ez, olio pikantia, ez? Egin genuen hemen egun batean horrelako olio pikante bat, japoniarra, eta hor roskailuan neukan, eta esan du, betxu, honi, ondo geratuko zaio, ze gaina pikantea holan. Azken aldin de xenteri zara biltzen pikantia, pikantea zalean, aiz, onartzen dut, neurrian, baina, bueno, pixka bat, tanta batzuk, hemen txek, botako izkigu, eta listo gure, bueno, pasta errezeta, egin da dago, hau da, pasta babarrunekin espresenara. Gaur, bazkalduta jungo da etxea, Arepa bat egin eta... Gaur ere, eta mingaina nola eramango dugu? Bero. Eta ez hainbeste hitzitzeagatik, baizik eta beru edalako, ez da? Hemen pixka lanetik, txistorra hartu, gazta hartu, alba duzu. Bueno, nire gustatzen da. Bai, errein naiz, eta baina disimulatu imarra armentzi, irriparra egin horrela... Saiatzen izan, baina ez dinun. Marra egin eta esan, eskerrik asko lagunok horre gotearen, hau benetan, ona da, ona da, tekstura ezberdina ditu gainera, babarrunarena, pastarena, tomatea, gazta, dana ditu. Eta horrekin, bagur residentzira goia, saber erreduran kontako zerbait ematen diguten, eta zuek ondo izan, da, miarra horrela lagunok. Hori da, agur, eskerrik asko.